Hau da, hemen deitzen zaio konbalaria. Bai. Iparraldean deitzen diote mujet. Gauza da gu iparraldetik gertu gaude eta ari gara bedekin ikasten baita ere. Hau da lore bat, berez, ikusi bulbo bat da, baina, lore moztu hau oparitzen da 10. egunean. Nahi, iparraldean, baina, gu gertu gaude eta hasi gara baita ere beuden otxura politi hori hartzen. Eta hau da oparitzen dara, ama guztietako? Ama guztiek ere, hori da. Da, lore txiki bat, gila da sortuen txiki batzuk, baina oso goxua da, usai goxua da, oso politia da. Orduan hemen 10. eguna izaten da maiatzaren lehenengo igandea, eta iparraldean izaten da maiatzaren azken igandea. Eta, guk sartuko ditugu eta... Bizirik, gaina politia badia lorean, jo bizirik. Orduan sartuko dugu, ez? Orduan sartu behar ditugu batzuk, aber maiatzan suerte pixka batekin alduten den hori banatu, bakoitzak bere amari oparitzeko. Oso, bale? Eta nolakoa, zer da, patatan, familikoa? Bai, begira, irekiko dugu bat ikusteko. Begira, hau ja... Eta hau zuen era jendeia eskatzen... Bai. Etxean landatzeko? Etxean landatzeko, gero egia da 10. egunean lore moztua bezala etortzen dela, baina, ja, hasi gara, otxura hori, begira ze politia, ja da datorre, begira ze politia den. Hau lur pitin batekin, sartuko dugu, eta ateratzen den. Bai? Eta gero, esan duzuna... Bai, gero arte, Jose Ramon. Hau, egiten da, larrosako oparitzen dituzten moduan, hori gero zeiten zu, uretan sartu pixkat egun batzuk irango du, eta listo. Bai, listo. Baina, politia da. Eta egila da gero, patata hau urtetik urtera gehitzen egiten da. Kalak eta bezala, aurten batzuk aterako dira, datorren urtean beste batzuk. Eta berriro hartu, eta erabiliko ditu. Bai. Asi eske, hori ekarri dut, gaur zuri erakusteko zegot. Eskerrik asko. Ez horregatik.